Baiatuko dugu aukera, beraiei hitz batzuk eskatzeko. Ni hasi behar dut. Hora, ez dakite, zutik ingo nahi zare, denak ikusteko, nik ere ikusteko. Eskerrik asko. Da superpolitia bideoklipa ikustea, atzo mobilan ikusi nuen, ukitu nintzen, gaur hemen ikusi dut eta ukitu naiz baita ere. Nik zer esan, nik iritsi naiz lan guztia eginda dagoela, esatean bezala mesa puesta, ze iritsi nintzen bereiek dana prestatuta zeukaten. Abestia zoragarria da, eskerrik asko zuek, Lara zuri ere, asko lagun zen idalako, idea ikutoketelako, eta nerezako esperientzia berria izan zelako, baina sentitzen nuen hauein behar nula. Ni 2008an etorri nintzen Donostira bizitzea, Zaldibi utzita, 1500 biztanleko herri bat utzita, eta aldezarrak hartu ninduen bizilagun bat gehiago banitz bezala, herri eta auzo sensazio hori oso garrantzitsua izan zen eretzat salto horretan, ze zuentzako askonentzako Donostia hiri txikia da, baina Zaldibiko batentzako hiri handia da. Orduan, ez dut hori sekula aztuko niretzako etxean sentiaz ez zaitu leku bat beti eramaten da bihotzean. Eta horretik sentitzen nuen bai Aldezarreko ekimen honetan egon behar nuela. Iruditzen edalako Aldezarrak badula xarma berezi bat, askotan ies nola egiten duen iruditu izan zait azken urteotan, eta iruditzen zait horri heldu behar diogula izaera dela, gure nortasuna badela, gure bizileku, gure babesleku, gure ametsen leku izan dela. Nik Aldezarrean asko amestu bet, Antzokizarretik pasatzen ditzen bakoitzean asko amestu bet, eta ametsak betetzen jo naiz. Orduan, eman diezagun indar hori, merezi duen leku hori eta merezi duen babes hori leku bat, esatezen duten bezala leku bat baino askoz gehiago delako. Eskerrik asko Ramonei baita ere, ez da etorri gaur ez? Ze jolasteko bikote perfektua izan da. Ez dakit kontuatu zaten, baina ni erba berdinak inau bai bideoklipean estudioan eta bai kalean da bai hemen, eta Ramon Agirre da Aldezarreko Norma Dubal, ze aldatu zen estudioan, aldatu zen kanpokoan, bai txanoakin, fijatu ez bazeate, horrena ikusten zutenean fijatuz, kontu harteko da, Ramonen errestasuna vestuario aldaketa egiteko. Besterik ez, plazer bat izan dela, eskerrik asko, beti gogoratuko dut bideoklip hau, eta eskerrik asko hemen zaudeten hori ere, zuen interesa adierazteagatik. Mila esker, eskerrik asko.